Egunon, gaur ikusiko dugu nola faktorizatu espresio bat. Hor, jadanik ikusi dugu nola garatzen alden espresio bat. Horritzen ziste, hemen bagenuen biderkadura bat, eta biderkadura hau nagenuen bilakatu batura bat. Hori da ekintza garatu. Beraz errepikatzen dugu, garatu zer da biderkadura bat, batura bilakatu. Hoa ikusiko dugu alderantzizko ekintza. Izanik batura bat, hemen dugun bezala, bilakatuko dugu biderkadura bat. Eta hautsi da faktorizatu. Beraz, faktorizatu zer da batura bat biderkadura bilakatu. Iztegia. Faktorea da biderkatzailea, da ber hitz erraiteko bergauztat. Beraz da elementu bat biderkatuko duena. Frantsesez erraten da facteur ou multiplicateur. Beraz, pentsazazue, faktorea entzuten duzuelik, pentsatu gauzue biderkaketari. Ikusiko dugu metodoa faktorizatzeko. Laugarren ariketan, lehen ekintza egin behar duguna, da A faktorizatu. A da bederatzi isa, gehi ogoita bat. Beraz, faktorizatzeko agerarazi behar ditugu faktoreak. Orduan, hemen badugu bederatzi isa erraten algu dela hiru bider hiru isa, gehi hiru bider zazpi. Hor, ikusi duzue, badugula hemen hiru bider, hemen badugu faktore komuna zerretik. Hemen agertzen da hiru bider, eta hemen ere agertzen da hiru bider. Beraz, hiru izango da faktore komuna. Orduan, idatziko dugu A berdin. Hora, hiru bider, ikusten duzue, eta beraz, bi biderketa egin ordez, bakar bat egiten dugu, eta guai, parentesien artean ezarriko dugu, faktore komuna ez den guzia. Beraz, hiru lehenik biderkatu behar zuen hiru isa. Hora, parentesien artean ezartzen dugu, faktore komuna ez den guzia. Orduan, hiru biderkatzen du hiru isa. Ez dugu azten gehi maiteare, eta gero badugu ere zazpi. Beraz ikusi duzue, bagenuen hemen batura bat, bilakatu duguna, biderkadura bat. Hora, faktorizaketa bukatua da. Idazkera simplifikatzen aldugu, biderketa hori dejageraraziz, eta idazten aldugu, A dela hiru aldiz, hiru isa gehi zazpi. Oai, B egiten dugu, egiten duzue lehenik zuen kaieran, eta ondotik ikusiko duzue soluzioa. Soluzioa. B. Erran dugu bezala, lehenik agerarazi behar ditugu faktore komuna. Lehenik, biderkaketak agerarazten ditugu. Bost isa karatu zer da bost bider isa bider isa, eta minus bi isa da minus bi bider isa. Agertzen da hemen faktore komuna. Isa bider, edo hemen. Ematen dut bider, margotzen dut hori zede bider, ongi ikusteko isa dela biderkatzailea. Beraz, faktorizatzeko idazten dugu B berdin, hartzen dugu faktore komuna hori, beraz, isa bider, eta parentesien artean ezarriko dugu faktore komuna ez den guzia. Erran baita badugu bost bider, ikusi duzu, atxikitzen dut, ez zen suliz idatzia da, beraz atxikitzen dut hemen. Gero badugu isa, gero badugu minus eta bi. Minus eta bi. Hora,
Faktorketa bukatu dugu, bakarrik behar dugu laburtu idazkera, beraz B berdin, isa, bider, bost isa ken bi, bider ikura, hemengoa eta hemengoa desagerrarazi dugu. Hoi bat dugu C berdin, minus zazpi isa karatu, gehi isa. Ikus ezagun, zer den faktore komuna. Lehenik agerrarazi ditut ikusten duzu biderkaketak, eta faktore komuna ikusten dugu dela isa. Eta beraz, ematen dut isa bider ongi erraiteko dela faktorea, biderkatzen du. Eta hemen ere biderkatzen du. Beraz, bi biderkaketa horiek idatzi ordez, bakar bat idazten dugu, isa bider, eta parentesien artean ezartzen dugu faktore komuna ez den guzia. Erran baita hemen suria den guzia. Erran baita minus zazpi bider isa, minus zazpi bider, isa, gehi bat. Beti bezala laburtzen dugu, eta tximaten dugu, C berdin, isa bider, parentesien artean, minus zazpi isa, gehi bat. D berdin, minus zazpi isa karatu y, gehi iru isa y karatu. Hemen, faktore komuna zer den, lehenik biderkaketak agerrarazten ditut. Eta faktore komuna zer den, ikusten duzue, badut hemen bider isa, hemen ere badut bider isa, beraz ongi izango da. Badut oinu bider isa hemen, baina hemen ez dago, bigarren beste bider isarik, orduan izango dugu faktore komuna isa eta y. Hemen bat dugulakotz eta hemen bat ere dugulakotz. Bigarrena hemen ezin dugu hartu, zerretik, hemen ez dagoelako bigarren y-arik. Orduan faktore komuna errandugu bezala dira isa bider y. Orduan, D izango da, faktore komuna lehenik idazten dugu, eta parentesien artean ezarriko dugu, faktore komuna ez den guzia. Erran baita, minus zazpi bider, isa, gehi, iru, bider, y. Laburtzen dugu, eta atsematen dugu, gure emaitza. Hemen, zer da faktore komuna, oiturarekin, bai, ikusten dugu, hemen bada isa, bider iru, beraz, hemen isa gertzen da, hemen ere gertuko da, isa bider isa, beraz, bederen behin gertzen da isa, eta hemen ere. Beraz, hemen gure faktore komuna izango da isa, eta iru gaietan agertzen da, bederen behin isa. Orduan, izango da isa bider, parentesien artean, orduan, beti bezala, faktore komuna ez den guzia, erran baita, minus zazpi bider, isa, gehi, isa, ken iru. Laburtzen dugu, eta lortzen dugu, beraz, atseman barko dugun emaitza. Faktorizatu eta beti pentsatu laburtzea idazkera. Efe, hemen, nahiz eta pixkat bitxia, baina azken fian, nahiko erresagoa da. Zeta faktore komuna berrela ikusten dugu. Dela, bi isaken bat, zeta hemen ikusten dugu, bi isaken bat biderkatzen dut bost isa, eta hemen, bi isaken bat biderkatzen du iru. Orduan, Efe izango da, agerrarazitut biderkaketak eta faktore komuna, hau izango da. Beraz, faktore komuna biztan da idazten dut. Beraz, isaken bat bider, eta beti bezala, parentesien hartan ezartzen dut, faktore komuna ez den guzia, hemen badugu bost isa eta gehi iru. Laburtzen dugu eta ora atseman barko dugun emaitza. G, lehen bezala, atsematen dugu faktore komuna, hemen ikusten duzue, minus isa gehi iru, eta hemen ere minus isa gehi iru. Beraz, hautsa izango da gure faktore komuna, beraz, lehenik idazten dugu, eta ikusten duzue, mekanika, faktore komuna,
bider, parentesien artean, edo hemen makoen artean ezartzen dugu faktore komuna ez den guzia, erena baita, hemen suria dena. Bi parentesien artean, bi isa ken bat, parentesiak suriz dira, ikusten zu, beraz, ematen dut makoen artean. Ken lau. Hemen, laburtu behar dugu, hemen gai honetan bat dugu bi isa ken bat, ken lau, parentesiak hemen kentzen alda, ikusiko dugun berantago, deus ez delarik antzinean, parentesiak kentzen aldugu, eta bat dugu, beraz, bi isa ken bat, ken lau, egiten da bi isa ken bost. Eta bukatzeko, H, faktore komuna atximen duzue, baietz, bai, faktore komuna da hiru isaken lau, ikusten zuen, hor ez dut idatzi biderketa, buruan erraten aldugu, bat dugula biderketa, hemen eta hemen ere biderketa bat. Orduan, nahi bat duzu idatzi biderketak, berriz idazten duzu oai arte genuen bezala, leho bat, biderketa ikurrak ageraraziz. Ez da problema bat. Baina posible duzu, berreala atxemaiten faktore komuna, eta orduan hor atxe izango da, parentesien artean hiru isaken lau, bider, kutzen zuen nik ez dut gehiago emaiten bider, eta makoen artean ematen dut, faktore komuna ez den guzia, gana baita suria den guzia, badugu zazpi isa, gehi, eta parentesien artean bi isa ken lau. Orduan, hemen behar dugu simplifikatu, orduan, parentesi baino lehen bada gehi bat, beraz, kentzen aldugu parentesiak deus aldatu gabe, zeta azken fian badugu zazpi isa, gehi bi isa, ken hiru, gehitzen dugu bi isa, beraz, bi isa, eta gehitzen dugu minus hiru, gehi bider minus hiru. Hora, erantzuna.